urtero lez, ordu bitxar dizetan, txistulasakin urte mozue pasakain, engozue. Goi kaletizir, hiperkalea, hiperkaletik bajako zase txampa parea, eta jongo zase txasaurre arte. Han, bolandeli, edo etxapleu, edo nahi zuen moure, joten da genin, ordu txasten da lehiaketi, ordu bitxar dizetan, aziko da lehiaketi, bueno, berandutxua, irura galdin, baina bolandeli entzun dago nitxasaurre. Gero, dakazue boster dizakarte, ostea de, bolanderi botako erabe, da orduan ja, aparato guztik batu berdi. Apaxo guztik. Eta ze gixan, etorri bizaze, onaxe. Ulertu zue?